Oso ondo, hortxe. Vale. Bueno, Ganando? bai, a ber, bueno, gaitu izango da, osea, konektatzen gara eta hitz egin eta holako gauzak, Vale, dakit nola irtengo da. bueno, Probatu dut, baina irratitik zelan transmitituko otea ez nago inseguru. Baina, bueno, probatuko dugu. irrati eta Twitch probatuko Hoi da. dugu. Eukizetu nutena... Eibarren? Uf, lan asko. Eta tekniko moduan dagoen Jonek ni baino gehiago dabil, ez da izan bat egun jarraian dabilen gizona. Osea, aurreko aste iaz Zazpi. zazpi egun Zubien eta aukezu? sortzi, Gaurki. gaur sortzi. Zubia, bai, baina, bueno, ospatzeko desfile militarra, ara bialiko dugu. Primeran. Barkatu. Langile esplotazioa dau. Bagoaz. Bai, vinga. Un altre lloc, un altre temps on parlarem amb altres déus. El meu secret. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta ordu aldaketarekin ez, baina egun aldaketarekin bai, ongi etorria, emango diogu sustatuko lagunei. Luisio Fernandez, egunon? Egunon, bai, ostegun berezia tokatzen da, batzuetzat Hori. behintzat, zubia Bueno, egiten. guretzat asteazkena. Bai, aha. Jai Vale. daukiu, jai Bai, dator. zer da ba asteazkena? Jaieguna. Jaieguna da. Dago eta jaieguna izango. Vale, pues zorionak. Bat Hori da. gehiago orduan edo, hori izan nahi du edo... Bai. Bai, bat Izan gehiago. daiteke, Bueno, kontua da, pues, ostegunetako saioaren ordez, Twitch bidez eta segure irratian sustatu, Hori da. gaur astelenez. Bai, erritmo pixka jarriko diogu. Venga, nahi duzuna. Hori da, albisteak lantzen ditugu zuen webunan agertzen diren albistetxo batzuk, eta, bueno, gaurkoan erakutsiko diguzu zerbait Twitchetikan, edo zer da landuko duguna. Bai, begira, bueno, joan dan astean inauguratu, kanpaina bada, aurretik ere martxan zegoen, Bai. baina joan dan astean babes berezi bat bezala jaso zuen Eusko Jaurlaritzarena, eta baitaren Nafarroko gobernuak eta Euskararen Kultura Elkargoak Ipar Euskal Herrian babesten du, eta da gaitu.eus ekimena. Izen hori erregestu asko esaten, baina zara, eta elbideago erraz goratzeko da, eta eramaten zaitu Common Voice izeneko sistema batera, eta kontua da, euskarazko ahotsak behar direla, esango dut, guk grabatzeko esaldi bat proposatzen zaigu, eta grabatzen dugu. Zertarako, milaka ahots eta milaka esaldi biltzea da kontua, gero horrekin audio testu korpus erraldoi bat eukitzeko, eta hori gainera librea izango da, hau da gure ekarpena izango da, ez segurazki zuk edo nik erabiliko duguna, baina bai unibertsitateetan eta garapenera dedikatzen dien ikerketa zentrotan eta abarretan, erabilial izango da korpus handi bat, ahotsaren ezagurepenerako, badaude tresna batzuk ikusi dugu, baina beste batzuenak dira, Meta, Facebookenak eta ikusi dugu tresnak ondo babiltzanak, esan bezala, ahots ezagupenerako, ahotsaren sorkuntzarako, hori ere ikusi dugu, makinek bakitela euskaraz zerrak esaten, horregin lotuta aldi bereko itzulpen automatikorako gehiago ere bai, ongo da, hori da. Eta adimen artifizialeko honek eta beste garapenek ere erabili ahal izango dutela. Orduan, aproba bat egingo dugu, sartuko nahi eta aproba egingo dugu, ea ondo irtetzen zaigun. Gaitu.eus da? Bai, gaitu.eus. Sartu naiz, uste dut erakustuguna, Twitchetik. Adimen artifizialak euskaraz egin dezan, batu ditzagun gure ahotsak. Horiek dira, leloak edo kapainarenak. Orduan aukera bat, egin klik hemen eta zure ahotsa, banoa. Kargatu da, ezta? Bai. Uste dut, bi aukera daude eta biak probatuko ditugu. Gorriz hitz egin,
Eta berdez, Eta beste bai. entzun. Ze, bueno, pues, norberak egindakoak ere beste batzuek ebaluatzen dituzte. Ze, bueno, pues, bandalo bat beti daiteke. Sartu, hau libre da eta sartu daiteke eta gaizki irakurri, nahita, edo, Nahita. bueno, agian grabaketa bat, trabatu da norbait, eta orduan hola geratu da, eta orduan ere, ez eman beharko genioke. Vale. Ez du esan nahi gutxiesten dugunik beste pertsona horren agina, baina zietan nahi dugula, norberak ematen duena, besteok ere, hola, ebaluatuz gero, hobetzen da makina. Orduan, noa grabatzera. Gaurko aurrera bidea. Hau da, nahi dute egunean 1200 esaldi edo zertu, eta orain goizeko 10 erditarako 234 joaz. Bueno, orain pare bat gehituko ditugu. Sakatuko diot. Esaldi agertu zaitez nahi zari grabatzen, laukiak edo zirkularrak izan ohi dira. Vale. Eta botoia sakaturakoan, isilik, mesedez, anaitz, nik esango dudalako, nire mikrofonarekin daolako lotuta. Laukiak edo zirkularrak izan ohi dira. Ui, barkatu! Hori ez do balio, hori ez do narten. Baina grabaketatik kanpo geratu dala, Ados, bai. Eta sartu bada, gero norbaitek, seguru nau, guk egindako grabaketa bakoitza beste entzun zeretik ere pasatzen dala, Vale. Orduan, bat ematen dio danean, bigarren esaldia gertzen zait, eta berriro egingo dut, ingo ditut 3 esaldi jarraian, eta berrondo etetzen zaidan, ez du ligabe. Euskal Herria ere bisitatu zuen. Komeni da irakurtzea pixkat. Aurretik. Bai. Eraikinaren elementu arkitektoniko garrantzitsuenak ataria eta portiko nagusia dira. Hala ere, ez diot eman sakat botoiari. Beste saldi bat agertu zait, baina, bueno. Hala ere, enkargu artistiko bakoitzeko, erantzun desberdina eskaintzeko gai da. Bapo. Bueno, agertu zait beste bat, baina, bueno. Agertzen dira batetik 5era. Pertsona bakoitzak 5 egin dezake, edo gero aukera ematen du gehiago egiteko, edo... Harrapatu nauzu. Ez que ikusi dugu hortxe topea 5garrena zala, baina ez dakigu. A ber, probatu. Beste bat grabatzen dut eta... Eta ikusiko dugu, probatuko dugu. Honako udalerriek osatzen dute eskualdea. Proposatzen dit, 5 egite ditut, eta... Bueno, nik uste... Zartutako ahots bakoitzak, behar ditu ebaluazio bat edo 2. Izan dadin pixkat orekatua. 2 baiezko edo 3 baiezko balditu ahots batek, ondo dago, ez esan, irakurketa horrek. Eman dieza jogun. Entzun. Orduan, agertzen zait esaldi bat. Kretazeko mineralak 2 mota ezberdinetan agertzen dira. Play botoia daukat, emango diot, eta gero erabakiko dut bai edo ez zerekin urrengora pasatu arte. Vale. Entzun dezagun uste dut, pasatuko dala soinua. A ber. Egidazu keinua eskuarekin edo, eta irratira ere iristen dan, Kretazeoko mineralak 2 mota ezberdinetan agertzen dira. Ondo. Bai, emango diot. Bai. Ezaguna intzen, gaina. Uste dut Donostiarra dela ezagutzen dudana. Bueno, ez dakit. Bueno, a ver. Beste esaldi bat entzuko dugu. Gatazkak hainbat aldi izan ditu. Osondo, emakumezko ahots bat entzun dugu, honi ere baiezko emango diot. Hemen ere 5eko sorta bat eskatzen zait, ariketa osatzeko. Multzoka jungo da. Bai, enaizari onbera izaten, okerrik eman baldin, urrengo 3 probetan gaizki esandakorik baldin badago, ez ezko emango diogu, baina, bueno. Hori da, bai, momentu zondo, bai. Hemen parte hartzen duenak irakurtzen badaki, eta, bueno, honi ere bai, eta badator beste bat.
Aldo Moro bere eskolta osoa hil ostean baitu zuten. Ondo. Bai, Aldo Moro izen italiar bat, tartean, izen, ontzat emango dut. Ator beste esaldi bat, laugarrena. Luze xegoa, a ber. Sakatuko diot. Definizio ezak instituzioaren izana eta egitura korapilatsua adierazten du. Bai, batzuk azkarrago irakurtzen dute, Bai. beste batzuk lentuago, baina nik uste dut ontzat emateko diala biak. Bai, ondo. Eta azkenengo esaldia, toponimo batekin agertu zait, 5. esan nahi dut, sakatuko diot. Lehenak Auza Gaztelu mendiarekin lotzen du. Ondo. Biali dugu, eta gaurko helburuaren 26% egina dagoela. Bueno, pues ariketa bat. Hau nazioarteko tresna batera dijoa, Common Voice izenekoa. Software eta eduki libreen aldeko Mozilla izeneko fundazioa dago, Firefox nabigatzailea sortu zuena, adibidez, eta hori ari da ahotsaren kontu honekin. Baina, eta izatez hor ari garenean, ari gara Common Voiceko ez dakizen zerbitzaritan. Baina, gaitu putu eus. Hori da. Eta izena ematen baduzu, ondo, baina bestela, ni orain, hemen sartu nahi zen bezala egin ezkeo, edo zeinek kontribuitzen du ikusten duzu minututan egin ditugu 5 esaldi kargatu, eta beste 5 esaldi entzun. Ez dut probatu telefonoz nola ote da bilen. Igual urrengorako gehitzen dut erantzun bat, edo torre diteke, ze gehienetan egoten gara, ordenagailuan aurrean baino, telefonen aurrean. Eta aspertuta bat zaude, behin beharrean nik zer dakit. Sudokuak eta Candy Crushak, pues, hori esaldi batzuk entzun, edo grabaketa. Pentsatzen dut ez dola arazoik izango. Kontuan izan da, mugikorra geroz eta gehiago erabiltzen dugula, ordenagailua baino ere. Bai, segurazki ondo dabil. Baina, probatuko dut. Joan dan astean oso lanpotute biliginean Ploneconf izeneko konferentziarekin. Era zer moduz, Luisio? Oso ondo joan da. Lortu dugu 150 lagunek iristea Eibar zoragarria dela. Bueno. Bada zerbait, herri horrek daukan famarekin, eta jamaz aparte geografia, zulo batean sartuta nola dagoen alako porla mordo bat, oso ondo, teknikoki ondo. Klima tropikala izan duzu, hori bero gehiagi egite zuen. Laster ezingo dira Ibarren konferentziak egin, espada urtarrilean edo abenduan. Pizkat hori, baina gainerakoan ondo, maila teknikoen aldetik programazio jendea eta lankideak gustura geratu dira, jasotako feedback eta ikasitakoarekin eta aurrera egindakoarekin. Uste dugu gure teknologiak, kada ezintazen propagandara izan da eta ondo geratu dela, Euskal Herriko adibide batzuk ere ikusi zian, eta gero proiekzioen aldetik, Plone izeneko tresna ondo proiektatu delakoan uste dugu, eta Eibar eta Euskal Herriara ondo kokatu dugu, beti izan da Eibar Basque Country. Bueno, ondo. Hala izan da, eta eskertzetan ere, hola zehatze jaso ditugu mendik eta handik hainbat. Ze ondo, pozten naiz, Luisio, eta urrengo, segurona urrengo urteari begira, ez? Esan duzu, batzutan Japonian izaten dela, beste, karo? Iragarri da eta Brasilia izango da. Brasileko hiriburua, datorren urteko azaroan, uste dut, espanago oker, Ploneconf 2024. Ez da bidai txarra, Nien naiz joango, horra gai garatzaileak joango dira, uste dut, irribarrez ikusten dut hemen atzean mandoetan dagoen Jon Liz Lazu laguna, ze teknologia honekin. Zozketa bidez izaten da, edo? Ez dakit. Lan bidaiak ematen du, Brasilera noa, baina lan bidaia da joan, bertara, aireportutik, hoteletik, biltzar areto batera, eta gero zerbait antolatzen badu bertakoak, guk
DJ saio bat antolatu genuen, norberak jarrita musika, eta herri kirolen saiotxo bat ere bai, begira. bai, zerbitzu bat kontratauta, hiru gazte, Mendaro eta Mailabikoak, eta gero eurentzako, kanpotarri etorritako entzako ere, hola, trontza aproba prestatu genien, eta txingar batean, eta, bueno, pues, eta gero, bitxia, astebururako batzuk geratu zian, hola, train kodeketa astea, hola, sprint egiten da, hau da. Gauza bada erakusten, baina gero, hain dira saiatuak Eploneko programatzaileak, non Euskaldunak zein kanpotarrak Markeskua jauregian, Ibarko, Ibarren dagoen ikastetxe bat, ueuren ikastetxea, elkartu dira, eta azte taka, guazen hau hobetzera, gauzan buk edo oker hau zuzentzera, guazen luzapen hau egitera, ez dakiz ere egin konektatzeko, eta horri bilide azte buruan. Baina, sagardo egunera ere jaitxizian, ze hori ere bazegoen. Bueno, lana bai, baina gozatzeko tartea ere. Beautiful Eibar, congratulations, feedbacka oso ona jaso dugu. Ze ondo. Eta posi gaude. Primeran. Bueno, uste dugu bete dugula, ez da, bagara beste konturen bat edo beste, Wikipedia, Euskal Ondare, airetik, urrengo baterako utziko dugu. Vale, gordeko dugu. Bai, datorren astean, ostegunez itzuliko garelakoan. Hori da. Mila esker. Zeuri? Ondo izan. Agur. Agur. Agur.